Jana, ez duzu ezerra astuta utzi? Ez. Egin Maiorikak dioen guztia entzun? Maian eseri aurretik, arbitu eskuak ondo entzun duzu. Barkatu. Orain joan egin behar dugu. Erregina bikaina egingo naiz bizkor-bizkor, eta gero zuek ikustera etorriko naiz. Bai. Orain ez dizu eta gur esango. Ikusi arte, beraz. Jana! Eskerrik asko eman diguzun guztiagatik. Eskerrik asko! You are my best friend. I love you. Nire egun libre guztietan etorriko naiz, ziudegon! Osakarantz bazatoz egin bisita entzun! Institutu berean ez pagaude ere lagunak izango gara beti. Txirri esan iluzor ginen batera gaudenean. Aita eta ama harritzen ditugunean, magiak poza sortzen ditu barrenean.